Bueno, esan diate hitzako lagunek izpare bat esateko animatzeko lagunekin kantaldietara etortzeko, eta zer esango dugu, urteroko esperientziaren arabera behintzat, etortzen diranak oso ondo pasatzen dutela. Ez ondo pasa, batzuetan emozio batzuk bizi baita ere, beste batzuetan harritu, beste batzuetan, eta datorren kantaldia izango da airea izpena, dira Salvadorren hiluak dira, hiru aizpa, urte asko dara maskite kantatzen, esate baterako bere kantatu zuten lehenengo aldiz Arrosako Zolan, eta indarra handiarekin eta gustu handiarekin kantatzen dute, eta Larrotxeneko txoko txiki, xume eta goxontan gertu egongo dira, eta lehenbizina entzungo diegu gusto-gustora, eta gero berekin batera, bat kantu herrikoi kantatuko ditugu, eta tortzen dena seguru ondo pasako dut.